Loberdos Festivalaren lehen edizioa arrakastatsua izan da oso, maitasuna eta patriarkatua gaiak aintzat hartuta festivala egin berri dute Baionan. Arratsaldeon ikusentzuleok antolatzaileekin izan gara eta festivalaren 3 egunek eman dutena erakutsiko dizuegu, tartean queer kabareta altxalili kolektiboaren eskutik. Bestalde, Izturitzeko lezeetan ere sartuko gara. Dona Martirin azken aurkikuntzen garrantziak aipatuko dizkizuegu. Izturitzeko arpeko gela handian berriki topatutako aurkikuntzen artean, sutegi bat, bisonte baten molarra eta kobazuloetako hartz eta lehoien ezurrak, besteak beste. Matrai ezurrean joango zen, eta hau da, erdian dagoen molar baten kuspideak eta alboa, hemen izango genuke. Txikitutako eta birrindutako ezur horiekin Homo sapiensek sua egiten zutela ondorioztatu dute. Sua egiten duten justo gune hortan eta erretako ezurrak erabiltzen zutela. Paisaia oso hotza, zuaitzik ez zeuden, orduan animalien ezurrak txikitu eta egiten zituzte. 33.000 urte baino gehiago dituzte indusketek. Goi paleolitoaren lehenengo garaikoak dira. Homo sapiensa Europara iritsi zen lehen garaikoak hain zuzen. Gizakiak ez zeudenean, leizetako hartzak eta lehoiak sartzen zirela ondorioztatu dute, eta gune hau zehazki, ez zela bizitoki bat, ez urdurak txikitu eta erretzeko gunea zen. Izturitzeko kobazuloek garrantzia handia dute Euskal Herriko eta Pirinioetako historia aurrean. Orain gainera, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileek, Bienako ikertzaileekin batera ikerketa berri bat hasiko dute, lurretik zuzenean DNA laginak aztertzeko teknika baten bidez. Datorren urtetik aurrera, lurrean, sedimentoan, hemen bizi zen jendea eta animalien ADN aztarnan geratzen dira. Eta Bienako unibertsitatetik talde bat etorriko da, eta bai 2000 urtetan egindako indusketetan eta gure indusketa honetan laginak hartuko dituzte, bai ze animali eta gero Homo sapiens barruan ze giza taldeak bizi izan ziren. Horrela, leku erreferentea izanen da leze hau Neandertal eta Homo sapiensen arteko evoluzioa argitzeko. Migrazioak etengabe egon dira orain dela 40.000 urtetatik, gaur egunera arte. Eta hori aztertu daiteke gaur egun hemengo lur poltsatxo bat hartuz. Oso garrantzitsua da, eta hori nazioarteko mailan leku zehatz gutxi batzutan frogatzen ari den zerbait da, eta hemen frogatu nahi dute. Konturatzeko Izturitzen garrantzia zientifikoa zein. Euskara praktikatu ontzikintza lantzen den bitartean. Hori da Baionako faktoria lokalean haize otondok gidatzen dituen klaseen helburua. Ilustratzailea denak hezkuntzara salto egin zuen jaz eta ontzikintza euskara uztartzeko ideia ukan zuen. Proposatu nuen euskararen baliatzea, elebiduna nintzelako, eta neork ez baitu euskara baliatzen hemen. Eta momentuko ez zain beste klaserik euskara zemana bakarrik, zeren eta eskola idikia da aste osoan, goiz atxalde eta arratsetan, eta orduan klase baten emaiteko euskaraz bakarrik, egan nahi du, gela guztia euskalduna izan behar dela. Pixkanaka eta hau zauko komunikazioari esker ezagutarazten ari dira 2 teknika lantzea xede duen animazioa. 2 teknika proposatzen ditugu. Edo lujaren moldatzea, aski erresa edo nornairi idekia izan daitekeena, bakoitzak emaiten baitio bere erritmoa, eta gero buztingaia bainan. Buztingaia biziki komplikatua da, izigarri teknikoa baita eta fisikoa. Beraz, lehenik urratz guziak ikusi behar dira. Ulertu behar dira eta ondotik fisikoki lujari intentzioa esplikatu behar zaio. Lujak zure segitzeko ondotik, elgarrizketa bat da. Orain arte animatu diren parte hartzaileen artean perfilanitzak identifikatu ditu. Eskolak ordutegi izigarri zabala duenez, denetarik bada zinez plazeraren dako egiten direnak, zuek ere gerora buruz pentsatzen dute profesionalizatzea, edo zoin aktibitate goxo bezala hartua da. Parte hartzaileen artean Lilian atzeman dugu. Lehen aldiz ontzigintzari lotutako klase honetara hurbiltzea erabaki du. Gehienetan buru lanetan ari girela, askoz gehiago eskuen lanetan baino. Gorpuz ariketa ere frango, ibili, yoga, eta baina
eskuen bidez trebezia horren lortzea, hori beste desafio bat da. Hainitzek jaiten dute haien yoga manuala dela, edo psikologo baten ikustera joaitea ordez, edo unat jiten direla elgarrekin mintzatzera, edo justu lasaitzera, eskuen bitartez zerbaiten sortuz. Liliani uste baino zailagoa iruditu zaio ariketa. Nuen besterik espero eta gainera pentsatzen nuen normalki utxegingo nuela, beraz pozik naiz ikusirik ene eskuetan badutela inteligentzia. Zailtasun esperientzia berazgarria iruditu zaio. Emeki zahartzeko eta ongi zahartzeko behar dela buru, esku, gorputz, zerbaitetan ari izan eta gogotik gainera zinez plazer bat da. Ontzigintza euskaraz landu nahi duen hori Baionako faktoriara hurbildu daiteke informazio gehiago eskuratzeko. Loberdos festivala iraganda asteburu honetan Baionan. Ipar Euskal Herriko PAF elkarte feministak antolatuta maitasuna eta patriarkatua landu dituen festivala antolatu dute. Maitasunaren inguruan sentsibilizatu eta elkarbizitzaren aldeko balioak sustatzeko espazio bat 3 eguneko programazio anitzaren bitartez. Festival hori edo sortu da batetik, guk nahi genuen hitz egin hortaz, hitz egiten genuen deia, baina genuen gogoa pixkat formatu handiagoan edo osatuagoan hitz egiteko, 3 egunez, baina behar batetik ere osatu dugu, iruditzen zaukulako maitasunaren gaia maitasunen pluralean, gaia intimora sokoratzen dugula, intimoan gelditzen dela eta ez dela aipatzen. Kontziente gira intimoan sokoratzen den gai hori mai gaineratzeak, eragin dezakela deserosotasuna, pixkat gaizki izatea, edo ez dela baitez bada egetxa denentzat, eta horregatik nahi izan dugu gaiari heldu, baina formatu desberdinetatik. Horregatik tailerak, horregatik bertsoak, umorea bagda, mai inguru formalagoak. Pentsatuz, gaiari behiratu nahi duenarentzat izanen da aukera eta bide desberdinetatik, eta horra albezain bat jende unkitzeko asmoz. Maitasunaren gaia asko landu ez bada ere, azken urteetan geroz eta gehiago lantzen den ardatza da. Esango nuke gero eta gehiago. Duela 20 urte maitasunaren gaia oraindik pixkat arraroa zen, feminismoan ere bai, baina azkenengo 2 hamarkadetan gauza asko egiten ari dira, bai teoria, bai saiakera moduan edo ikerketa moduan, baina baita bai komikiak, performanceak, monologoak. Nik uste dut 20 urte hauek oso paroak izan direla maitasunari buruz pentsatzeko. Euskarri ezberdinetan, baina ari komon bat izan duena, eta ari mutur berriak sortzen ari zaizkiona. Nik uste dut badagoela lerro iraunkor bat dala pizka bat deseraikitzea edo kritikatzea maitasunaren ideologia hori, romantizismoa eta hori, baina gero sortzen ari dira bai alternatiba desberdinak. Ez da azkenengo urteetan polimaitasunari buruz asko hitz egiten da, anarkia erlazionalaz ere gaur egun asko hitz egiten da. Orduan biderkatuko dira pizka bat alternatibak edo hori ikusi da, eta esango nuke jende gehiago implikatu dela bai kritika horretan edo eraikuntza berri horretan. Eta festivalean ere implikatu da jendea, 1000 pertsonatik gora izena eman baitute festivalean, jakimin eta behar baten adierazle. Guretzat nahiko argi izena bai estatu da edo, da jendeak baduela gogoa maitasunaz, desioaz, guzti hortaz hitzeiteko, feminismotik hitzeiteko, taldean hitzeiteko, eta beraz alde hortatik lortu dugu jendearen babesa, beraz pospozik gira egeran. Kontra erranetan galtzen, gara eta ezkara ohartzen, baina segitu pentsatzen. Lortzen badugu bakoitzaren barnean, behintzat erantzunak ez baldin badira ere, behintzat galdera batzuk saharaztea, hori ongi da, galderen bidez aintzinatzen girelako bizian, galderen bidez aldatzen direlako gauzak bizian, eta gu komentzitua gira maitasunaren esparruan ere gauzak aldatu behar direla. Eta aldaketa hori sustatzeko lanean jarraituko dute, naiz eta Loberdos festivala berriz ere formatu honetan egingo den ez duten zehaztu.
Ikusentzuleok Altxalilik larun bat gauean eskini zuen queer kabaretarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ongi bukatu astelena eta bihar arte.